Iritsi da udaberria eta gorputzak nabarmentzen du, bai, ez bakarrik landare eta zuaitzak, baita guk ere, badakizue udaberriekin batera, dantza egiteko gogoa sartzen zaigula, bai. Eta horixe egingo dugu dantza ostarte erromeria taldekoekin. Adi lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta hau pamaren, eta hau paibai, ongi torri. Kaixo, eskerrik asko, oso ondo, bentzik. Erromeria taldea, ostarte erromeria taldekoak zeate, bi baino gehiago izango zeate, ez da? Bai, zazpiga. Zetorri zeate, bi sukaldari honenak edo... Bueno, hoi ez dakit. Mekatxila, ama. Bueno, zua beste nibiltze zea. Bai. Beste zeo ze, instrumentoen bat? Pianoa ere, bai. Eta zu trompeta, jotzen? Bi trompeta bakarrik. Eta ez tezu ekarri trompeta, pianoa bakitetzen nula ekarri, baina trompeta, Aztu intzeit. Aztu, mekatxila, ama. Bueno, zeo zehingo deu. Eta zezan berri zuen gaztetxua, zeate erromeria talde bateko kidek izateko, ez da? Gaztenak zeate, o dana gazte zeate, edo... Bueno, gaztego baten bat badago. Bai. Gaztego, bai, eta ez alda raru, beti erromeria taldeak beti pentsatzen dugu helduagoak diala, ez da? Bueno, nik uste gaztiak beste xarma bat daka, orduan, bizitzeko gogorrekin. Dudi gabe, eta gaina esan gaur egun gaina erromeria taldeke ez dakita augian onola esan, gero eta jende gehiok eskatzeko, ez da? Betiko musika eta dantzan da abesten jartzeko musika, ez da? Eta Maren, zuk ekarri zu diska labetik atea berrila, ez da bakarkako lana, zeto patuko dugu? Pues hori bat, diferentia hori ez da erromei musika hori, baina, pop estiloa, pianoko gauzakin natala. Eta nora esian, zergatik nora esian? Azkenaldian pixkar igual kalduta ibili naizelako erretik nora esian, baina, ondo. Zukaldian zemuz baidetzea, zukaldian nora esian, ebai? Ez. Bueno, pixka, ez da nire fuertia. Eta zukaldian, ebai? Ni gutxi, ebai. Bai. Zoze iteko, baina etxen gutxi. Ba, gaur ikusiko zu erresta berezi jeingo deu, dilista batzuk, otarrazkekin, gio txipiroian fardotxo batzuk eta saltza jarba launtzeko. Ados? Perfecto. Adoi lagunak, saio, bikaina atorreta, gaina erromerian ibiliko beha. Iepa! Bueno, lagunak, eta bikote garatuko dizuet pausuz, nondik nire biliko gehan dilistago egiteko garaian, bale? Betu, dilistak ja egozita dazkau. Lentejak, bale? Eta hemen txeingo deuna da, lehendabizi barazkik, bai dakau kuiatxua, asenaiua, tipulina eta baratzuria. Ondo erregoze, lapikuan, erregozita dadonian, ingo deuna da, otarraizka garbitu, lauki txikitan moztu, hemen geresi tomatiak erditi moztu, eta barazki hori eta gara bota, lau vuelta eman, gio, dilistak bota bertara, eta hori ja prest dakau. Gaurko plateran oinarria izangoa. Baina lagungarri pare bat gauza ingo izkilou. Hemen esan duen bezala, fardotxo batzuk ingo ditugula, hemen txibila dazkau, eta hemen urdai azpikoak. Txibila garrituko deu, ingotena da Julianako tira batzuk moztuola txipiroianak, eta ingotena da hemen jarri urdai azpikoan, bi hiru tira, kiribildu, eta sartaiti pasako ditugu, bale? Eta hori gero, ingo deuna da dilistan gainean jarri. Baina dilistan azpin, ingo deu saltxatxo bat jartzeko, bale? Eta saltxa hauiteko, ingo deu txipiroian tintan saltza. Ingo deu tipulinak, zuritu, lauki txikitanin, eta ondo erregozi, baratzuriakin batea, hoi ja, fundamentu hartu dunean, goiaraka botako dio irinana pixka loitzeko, pixka sukaldatu, eta gero botako deu txipiroian tinta, brandi pixkat, eta gero, arraian salda. Hoi, ondo landuko deu, gio, birrindu, iragatzi, tengo deu plateran azpin txipiroian tinta jarri, gero, dilista batzuk, eta bukaeran partituak. Ados? Ados. Venga, guain, lanin jarri biharria, bale? Venga, a ber, nik hemen barazkik hasiko nahiz txukuntzen, adibes hiru barazkitxo hauek, eta mendikan norbetekin berrizkiten da, nola izan behira, Maren, Hau zeto jatzen zaiten, Venga, batek, batzitikan, hemendikan atea berritu, 6 ale. 3 honeako eta 3 beste honeako, bale? Eta beste batek hemen tipulina txikitzen jutia. Bitako bat. Nik altxuria. Nik errexena. Hombre, ja. Zer nahi osua, o bestia? Tipulina berren, ezin goztu tipulina, ez da?
Bai, ingetan. Venga, hau, beitu, ez tezu sekula ino, ze? Ez. Ez? Me katxiz la mar. Beitu, entzun behar da nada, enborrak entzun dugu, bale? Bai. Bale. Gio, batutan ikusezu bizirikan, notea, eta bueltak aztea. Gio, zutoinak entzun dugu, hemen, bale? Eta gio, hola daka unian, ja ondo apoiatuta, erritik amoste dugu. Erritik amosten deu nian, lehen da biziko geruzak entzun dugu, eta hola laga irurak, garbi, bale? Bale. Hau, eta gio ingo izut, gio, ja, urrengo trukoa. txikia. Gio, ja, beitu, venga, ja erakutsiko izut, ja, hola, bukaren jo jutez. Hemen ibersuna da moztu, baina ez guztiz. Guztiz mozten badeu, dana, desparramatu da. Hemen ingozuna da, hola sartu, bukaraino iritsi gabe, bale? Bale. Eta orduan, danakau lotuta, ez zaigu deseiten. Eta gero egiten deuna da, laukitxokatea. Perfecto. Horrela, bale? Perfecto. Venga, zure kontu. Hau kenduko izuten mendikan, honi lehen dabiziko geruzak kendu, eta gero gainuntzeko zutoina eta sustarrare bai, bale? Perfecto. Bueno, eta hau esan da, kontuz bihatzakin, bitu, Bai, lasen. Bihatzak bitu, beti hola uki behar dituzu, Azkazela barroka, hola. Venga. Bihatzik ez moztu, pianoa gober dezuta, Ja. Bueno, bikote, taldia, jaio berria, Tolosan estrenatu, hau antxin jauteritan, ez da? Bai. Nola txitxarek eta nola eraman dituzu, hola, horrengo saio hori. Eta gaina Toloseko festa luze izaten, ez dakit lau egunetan ibili izaten, o egun baten, o nola izan dan hori? Bueno, ni Tolosarra izan da, jotzen egunero, eta, bueno, pixkat, aurreko egunetan ondo, baina egunen bertan jagoizetik ja nahiko nervioso, eta egon ezinik pixkat. Bai, Eta, gero eguna aurrea junala, ja... Bueno, gero hobeto, bai. Gero hobeto, vale. Ze, nun ibili zinaten, ez dakit, holtzan baten, o nun kalian, o nundik noa ibili zinaten erromerian? Bueno, aurten Tolosako udaletxeak jarriu espazio berri bat gaztentzako, Bai. Tolosako frontoian atzeko plaza hortan. Bai. Eta, bueno, gaztek eskatu omen zuten erromeria talde bat nahi zutela larun bat arratsaldeako. Eta gure Instagrama ikusi zutela, eta ikusi zutela Tolosarra ginela, eta gukin kontaktuan jarri zian, eta... Vale. Eta Tolosarra zatela, Maren, zuz esaten dezu horren. Ni zauztarra, Mekatxe lama, heldu horre, Bai. Zazpiki desan dezu esatela. Bai, bueno, bakoitza... Ian Tolosaldekuak, o... Hiru Tolosakoak, eta ordu noi da la gran mayoría, baina bestela... Vale. Oi, ni zauztarra, beste bat zestukoa da. Vale. Beste bat sondika, osea, Bilbo aldetik, eta bestia Burgosekoa, osea, que bueno, de todo da, gau. Ona. Bai, denetik. Bueno, eta esan dezu, zua beste nibiltzezea, ni bai trompeta jotzen, ze instrumentu gehiago topatuko ditugu bertan? Nik pianoare bai jotzet, eta gero dakau, pues, trikitixa, bateria, trompeta da gero tromboiare bai, gitarra eta bajua. Vale, ona. Eta, orduan, leheneko erromeri taldiak bai biltzezian kale kantoian alde batetik bestetala, zuek gehiago holtza gainekoak zate orduan, ez da? Bai. Vale. Eta nolatan okurritu zitaizuen, guain egun, gaur egun izaten dira talde bereziak, eta ez lehen esan dezuna bezala popa, eta ez dakit, nolatan erromeria? Bueno, taldean gaude iruki txaranga berdinen ibiltzeganak jotzen, eta soziade baten ingenun afari baten, bueno, pues, nik pixkat gogan eukan, txarangagatik aparte beste zeo zeiteko, eta, bueno, ideia hortatik hasi izan, bueno, erromeria talde bat sortzea, eta, bueno, gero, ideia da, pixkat gure kanta propiok sortzen jutea, eta, gure gauza desberdinak itea, pixkat taldea berizgarra egiteko. Osea, dazkazue bertsioak eta kantu propioak ebai. Bai. Zenbat kantu propio eta zenbat bertsio. Hortxe 50-50 esateana? Ez, oandik ganez. Hoi da en proceso. Vale, txirreki txarraka esatean bezala. Eta, zezan behar duz, zenbat kantu propio dazkazue orduan guain? No, guaingoz. Larun baten jo genuen Marenen diskako abesti bat. Osea, ja bertsioak Marenen diskakoak ebai dazkazue erromerillan, Ona. Eta gero nik pandemian idatzi nun fandango eta harinarin bat Atxona eta Monai eskainita, behien baserrian, jaiozian baserrin izenakin. Eta gero, udarako ideia da pare bat edo gehiago ateaz diteun. Vale. Eta hortan gabiltza. Ostarte, nondik anatea dezuen erromerian taldian izena? Zeba pain beste parretxo, segertatu da hor. Ez dakitzen nolatea esan, osea, ez genekin zeizen jarri. Ez genekin zeizen jarri, eta, bueno,
Ez da erresa izan behar, ez da hori semia izena gartia bezala da, Nundik heldu berri otonei guain. Zaio, nik uste. Zaio, bai, Egia esan txat GPT pixka lagundu zuen, izena aukeratzen, bai. A ver, konta, zer da txat GPT ez dakigunantzako zer da. Txat GPT da, inteligencia artificial, eta, bueno, pixkat genbiltzan ideia asko gabe, eta... Osea, inteligencia artificialakin atea ez ostarte izena? Bai. Aiga, hau erromeria talde modernu, Ona, eta nola, ze galdetu zenioten txat GT horrei, a ver, nola izan zen historia? Pixkat erromeria bat zerdan jarri, eta, bueno, hitz bateko izen bat taula, aukerak jarri zitun, eta, bai... Eta gero boskak eta itzen duten, bai, hasieran erdia adostu zen, baina, bueno, gero bate-bati ez egizer, ez ziola konbentzitzen ez egizer, eta pentsatzen egon ginean, da azkenen hoxe gatu zen. Ondo. Bueno, eta ibilizeate Tolosan, izan da, lehendabiziko agerraldia zuen taldiana. Bai. Eta horregatea baino lehen nun ensaiatzen den zu adibidez? Tolosan, baita ere. Tolosan baita ere. Bai. Vale. Eta zen ensaio asko egon ziren horregatea baino lehen o zenba den bai taldea martxan? Taldea martxan, ezakit, azaro alden usteta seginara ensaiatzen ja. Ja taldekide guztik ja genuzkanen. Eta hasieran lana abestik prestatzen, eta azkeneko hilabete honetan pixkat ja zuzenekoa prestatzen, kontzertua goiti bera jotzen, eta detaile batzuk ja gehiago zaintzen. Ondo. Eta zer asko desberdintu zen ensaiatzen nahi sinatela alden gio esan, ostra, zuzeneko bat inberdeu, nola aldatu zen ensaio hori? Osea, ja kontzertu guztia, jakin da bazen egiten kanta bat bestien atetik zinetoreko saldan ondo antolauta? Bai, pixkat, lehenengo kontzertu izan da, pixkat itxi genuen zerrenda, eta, kontzertua soluzea etzan, ordu terdi ustez zala, eta orduan, abesti gehiago genuzkan, baina, genuzkanetatik, pixkat aukerak eta genuen, zintzian aproposagok jotzeko, eta horiek ensaiatu, eta gero, zuzenekon, ordua pixkat juntzitza egun, da, horre bai aukeratu genitun batzuk, eta beste batzuk kendu, publikoan arabera zuzeneko kontuk. Bikain. Eta zuen kantez aparte, zu pandemien idatzitakoa eta diskan zurian ateatzen dana, ze kantu mota entzungo ditugu gehiago? Euskal kantak, o danetikan, edo... Ez dena euskal musika. Euskal musika, zerbait festa girokoa, pop, maseska, denetik. Osea, kanta tipikoak, denok dantzaiteko eta kantatzeko olako abestiak. Ona, martxan jartzeko. Beitu, hoi, Maren, bota hor jarriten sartai hortan. Bai, hor jarriko ditugu martxan. Eta zu batzu jakin zen musoaz? Ya está. Listo? Bai. Vale, baten bat ikustet hor... Direktola botatzet? Bai, bota. Ez bota hemendikan, bestela txirola, bai, kizu. Ja, bai. Giota, arrisku gutxio. Urreo botatzen bazu, arrisku gutxio daka. Gezurra mateu, baina hola esatea. Ja. Vale, eta hau goitutena da, hiru hartu, honi beltz puntua kendu, baitu. Eta hau egin goitu zuguna dara bai txikitu, bale? Hoi txikitu, tipulakin batea jartzeko, eta nik hau txikitu goitut, gainuntzeko barazkik. Txikin? Txikitu, bai, txikitu. Bai, gero dana pregitu inbiara eta gero berrindu ingo dugu, osake, pixka eta ondila gatzen bai ekei bai, ez bai prekupatu. Lasai. Bueno, eta ze somatu den dezue? Gazte jendia ize gustatzen zaio entzutia? Nik uste gaur egungo, betiko kanta tipikoak diala asko bakaenak bere ez dakit, bere arrakasta. Jendia barneratuta azkana, errez abesten dezuna. Eta ilusioa iteizu betiko kanta hori entzutiak, eta ez dezu, bai. Gaina lagunan aurrian bakizu kanta, eta gora etortzezea. Horatik, bai. Ala izatea. Egia esan, ez dakizun kantatan, pizka bere tragua eaten, da bitaz disimulatzen da, hola, eta dakizunian gora etortzezea. Bueno, hemen txe, indeuna da, lehendabiziko urratzak, eman. Izan diala, barazkik martxan jarri. Nik hemen ja batzu jakin, eta hemen kuyatxuakin, horko barazki guztik martxan. Eta zuk tipulinare oso ondo, ez da lehendabiziko aldia txikitu esuna tipulina, Bai? Osea, gero gauzak beste zehose bai, hola txikitu orduan. Intxaladai botatzeko eta hola, ez da, igual, Gixatzeko igual ez, baina intxaladai botatzeko bai. Bai. Bueno, eta hau dena martxan jarri deunez, bagoaz, Amaia Eliasen gana. Amaia Elias da, guretzako Amaia nien daka, berak zestu baino gaur zautzagoaz, eta eak uste igue, nola kudeatu zukaldek, eta mueblek, eta historik, eta beti ikasten gaude. Oazen bertara, guantxe gaude bueltan.
Kaixo Joseba, Amaia naiz, Amaia Estudiotiken, barne diseinatzaile eta gaur kontan etorri gara Zarautzea. Zarautzeko Santo Zukaldeen da. Eta itzeingo deu, ze aukera azkedun Zukaldeko distribuzio ezberdinek iteko. Zukaldea diseinatzen azte ganien, niretzako garrantzitsuna hasieran pentsatzi da, ze distribuzio mota eukiko deu, nola ingoiteun erosketak, nola biziko gehan, eta horren arabera ze behar dazkedun. Horratik, gauzen gaur ikustea, ze distribuzio mota ezberdin alditeun sukalde baten. Hau izango litzeke gehien ohitute gaude zen sukalde mota. Zeat da, paretan dauke deuna dana, bai ure, bai zue pixe azke deu paretan, eta hemen beti bizkerra ematen naula. Alde positibuek, almazenamentu gutxi baldin mauke dugu, etxe txiki baldin mauke dugu, gutxi okupauko digula sukaldiek eta modulo altuek bai jartzie badauke deula. Eta izango litzeke hori, gauze txikietako eta egokine. Kasu honetan eukiko nuke L-formako sukalde bat. Azkenin dauke deu, plaka alde baten eta fregaderi bestien. Hemen atzenien, niretzako sukalde diseinatzen nahi ganin, eta importanti pentsatzie, zema pertsona hongo gehan. Ze adibidez, sukalde L-motako baten, 2 pertsona hongo baldin magea, oso garrantzitsu gana da pentsatzi, nik hemen kajoi bat irikitzetenin, eta batematek hemen fregatzen kajoi irikitzetenin bai, ez gehala molestauko. Egixe da gauzek gertu dazketela, komodu dala, toki gutxi okupatzetela, eta momentu puntual batutan, izelaikela distribuzio praktiko bat. L-formako distribuzio hauetan gutxi gustatetena da, hemen sortzeala espazio bat ez dana oso erabilgarrixa. Egixe daudela modulo batzuk ertetze izenak, eta hori aprobetxatzea bultzatzei huenak. Baina modulo horiek izateie, erraje karestik normalien, eta ez debenak ez darez oso ondo aprobetxatzen hemengo ertzori. Horratiken niri eta eskita inbeste gustatzen zirkulazio hauek. Kasu honetan adibidez, egin debena da. Ez aprobetxau, peninsula motan daukedun ez bestaldetiken inalko genuen huekori erabilgarri, eta hemen kajoi normalak ipini, eta daukedeu almazenamentue normal erabilita. Baino egixe da L-formako horietan hori dela zati komplexuna. Eta igual, gutxine ezagutze izenak, gutxine erabiltze izenak, baina niri gehien aguzatza eskitenak, irla motako sukaldiek. Mota hontan, dazkedeu, bai plaka eta bai ure, rekto linealin daukedeun bezala, bata bestin alde menien, ez gea estorbo ikiten, baino pasaran nik ez dauket bere atzetiken pasau herriken, zinok ez zirkulazio dauketelako baitare libre, lateraletatik orduan jendie ertetzen da sartzen dihun bezala, ez gea estorbo iten, batez ez dugu estorbo iten, sukaldin daun pertsonei. Gero ikisi berdana baitare da, sukalde hontan ez dauke deula bakarriken lateralak, aurrieke badazke deula. Eta, fregaderako zatietan ez deula kontauko eskurre platos batekin goiko modulo hoiedanakin. Horretxeatiken horrelako gauzek erabialdik jau. Adibidez, maila honekin jarri halko nukenik hemen gainien, eta bukatzetenin garbitzie kasulie, hemen gainin lagatzet legortzen, eta tantanak eroiko eskit fregadera, eta horren ez dauget gero beste zerre jarri berriken. Bestetiken eukiko nuke tramo handi bat, bai sukaldatzeko, tabli jarri eta lan ainalizeteko. Baino, egixe da, sukalde hontan ez deula kontatzen bakarriken lateraleko zona honekin. Frontalakin bai kontatze deula. Zeni sukaldatzi bukatzetenin aurrien lagalaiket. Aurreko zati hau ez da bakarriken guretzako, guri lagundu nahi diguen pertsonak ebai hortik jarreleke da. Eta etxeko txikinek ebai adidez parte hartu alkoleke be. Eta sukalde mota honek azkenien, gero dauke baitare efektu iman bat, ze azkenien egixe da, ni hemen gera uleke naizela, bat emat sukaldatzen hau, eta ni bestadetiken eseri al naizez, eta lagundu aparte, egunerokotasun eta zitzein, ez dakit badauke erabat, nun, laguntzigu norta. Eta gero, dauken gauz bat, niri gehiena gustatetena da, ni sukaldatzen nahonin ez nahola pareta bati beire. Nahola espazio iriki baten. Aurrien gertatzen nahi dana ikusten. Zalanda bezenakin batea berriketan zeiu aldet. Nahola, etxien gertatzean danakin bat hartzen, ez? 250 hueko batekin sartu alditeu gure ametzetako isla hori. Bueno, Joseba, hauek izen diek gehien ezagutziteun, gehien ikustiteun distribuzio ezberdinek, baino pila badazkedu, aukera pila badaude, bakoitzen etxea gukitu alizeteko. Eta horrengotan, aholku gehiokin etorriko gea, eta bitartien, nahi baduzte, Amaia Estudioko sare sozialetan topagoak gaituzte, eta, bueno, hurrenea ikusiko gea. Eskerrik asko, aio!
Hau, Pamaia, zenbat egean zurekin ikasten, Mekatzi lamarregia esan etxia ja txukun da gau. Gio eta txukuno, hori bai. Ni guendikan txukundu berdet, Ez dute duten bakoitzean esaten, Mekatziz lamarra hori bai, baina itxoen inbiar da, etxean obreitean iano, orduan pentsatu eta ondo aldatu. Zeratik, aztezea, bestela peta txokiten da okerro izatea. Bueno, besarka da hondi bat eta urren artean, Maia, gurean jarraitu behar dugu. Hemen behitu, barazki kaizaizkiu goxatzen, eta hemen bi gauza dazkau, hemen barazki dazkau, saltxantzako eta diriztentzako. Honek gehiago erregozi behar du, saltxa egiteko eta hau kolorea hartu behar du. Hemen adibidez diriztentzako, hola, pixkat aldente bali daude, ez da okuido ikan. Earki doaz bilak, hemen ingotena zua pixka gatxi, eta hori pixkat hola jarraitzia. Bale, bestalde jun bergea garbitzen. Nik txipiroia garbituko ditut, ni uste pare batekin nahiko izango deula. Eta zuetako batek, otarraizka ze garbitzen ze mouz. Maren, erazki azkar behitu zuen. Maren kostakoa da. Bueno, hemen inbiar deuna da. Azalak eta buruak gordeko ditugu hemen, zatik ez ditugu botako. Ondo etortzen dia gero arrozen bat inberbadeo edo adibidez olako saldan batiteko, oso ondo etortzen dia. Hemen lago dituzu, ja, gorputza garbituta, eta hemen buruak eta azalak, bale? Eta bestalde, betu zelan errezekatez, tomatiak erditik amostu. Nahi bat zu pizka komplikatzeko lau zatitan nien, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni txipiroia garriten jarriko naiz. Bueno, Maren, zu esan deun bezala, torri zea, kontuz neon behira horreaz ez, tomatia, betu, ikusezu kosteitela mosten, ez da? Baina ordean bakatzea, esperientzia da, zai. Bestela izan da, puntxitza sartu, eta gero ja errez jutea. Vale? Baina, bueno, lasai. Burua hemen, ez? Ez que pianuan eskuak eta orduan zaitu nahi ditut, ondo. Bueno, esan behar nizuna da. Etzea eskutzik etorri, horrek arrezu, nora ezean, diska berria, zeto patuko dugu diska berri hortan? Ba, bueno, pixkat, denetik ezakit, baino nola ni pianista naizen, dazka justo intro eta outro bat inion piano soian, eta gero egia diskan pianoak garrantzi handia dakala, eta bestela nik pop estilo bezala dala esango nuke. Dena. Gero dazka kantatzuk alaiagoak bezala dianak, eta hor Ibai jotze hori bai. Osa, Ibaiek lagundu ditu zure bai? Bai, Osa, ez zaude bakarkako lana da, baina ez zaude... Claro, ez, beste musikarikin, bai. Ze musikari, ze instrumentok laguntza izue bertan? Ba, generalian da hori, gitarra, pianoa, bajua eta bateria. Bai. Eta gero bi kantetan daude trompeta, tromboia eta saxofoia. Vale. Osea, ritmoak inorduan, ez da? Bai, batzuk bai. Ba, egile esan trompeta eta saxofoia eta sartzen diren beti bere xarma ematen dira, ez da? Bai. Pianoa eta zure agotzakin nahikoa da, baina beti bizipoxa sartzeu, ez da? Bai. Oizan helburua. Ondo. Bueno, eta zure egunerokotasunean, Ibai, zu zertan ibiltzezea? Ni, oaintxe bertan Iruñan ikasten, trompetako goi mailako karrera. Ope, ona. Eta, hortxe. Eta, hori adibidez, zenbat, goi maila, trompetan goi maila bat dao, eta zenbat denboa iraute hori, zenbat urteko... Da, 4 urteko, da... 4 urte trompeta joten eta joten? Jota. Atxila, marri. Ona. Eta ze ikaste horrein beste urtean trompeta iburz, adibidez? Ikaste deu, bai historia, bai, pixkat jotzen nahigan gauzan kontekstua eta ulerteko, bai partiturak analizatzea iteu, jakiteko ze pasatzean abestian zehar, eta gero bai bakarka gehi taldeko lana bai lantzea, beste pertsonaekin jotzen, eta... Eta aurrena solfeo pixkat ondo tortzen deko, aurrena beste instrumentun batekin igual, xumeagoa, ez egit hitza xumeagoa eken, instrumentu bakoitza beria zekak, ez da? Baina, eta zure zuzenian pianoa gotzen hasi zinean, olen da bizi... Lehenengo solfeo. Solfeo ikastea. Bai. Vale. Eta, behin solfeo ikasitakoan, gio ja itentzea profesionalizatu instrumentu berezien batian, ez da? Bai. Vale. Eta, zergatik aukeratu ban trompeta? Tolosan txarangak eragin asko daukate. Bai. Eta... larun batero beti da ozioze eta beti da bil txarangan bat bueltaka hortikan. Honun, aita bai musikari haukat eta, aita kontagiatu ziten elgusani esatean hoi. Eta hoi. Eta trompetak egin fijatu nintzen, da trompeta, eta azkeren, trompeta, vale. Bai.
Eta zu pianuena zergatik aukeratu zenun. Vale. Ba- Hor, Ibai, garbitu buruak kendu eta gorputala, baina azalak kendu berdiok horre, vale? Oidek, perfecto. Ba, nikoi, nire familia ez da musikaria, baina asko gustatzea beti musika. Orduan, nire lehengusina ikusi nion pianoa jotezula, eta ia hortikan nire pianoa ikasi berrela, eta piano. Eta orduan, horaxe. Eta pianoak inasi zina, eta pianoa hasi, pianoa jo, nola burutatu zitzaizun diskateatzia, nola izan zan urratz hori? Betidanik ina izan un gauza bada ez kantatzeare bai asko gustatzen zait, eta aspalditik kanta batzuk konposatuta da neskan, eta orduntzan paso bat pendientenek ala emateko, eta azkenean baia aurreko urtean esan onbitu jazta. Ja, momentua da, gauza azkat, eta guateain berdet, orduan, holaxe. Eta aurrea, Oida. ondo. Eta zergatik nora esean? Esan dezu pixatola urtea raro batzuk izan diala, baino, zergatik? Bai, bai jarri zenun inteligencia artificial. Hor bai ez. Ez, ba, pizkat abestian aria jarraituz, eta dizkai zentzu bat emanez, hori izan hitzetako bat pizkat definitzezula. Orduan horregatik izan da nora esean. Osa, nire bizitzan pizkat nora esean sentitu naizelako, eta orduan abestiak nola hori reflejatzeuten, ba, hori da dizkan izena. Orduan, letretan eta zure bizipenak topatuko ditugu? Zure, bai. Bai. Letra danak adibidez zukindakoak dira, danak zu komposatu dituzu abestiak, bai? Bai. Zenbat abesti daude? Zazpi. Zazpi abestitxo, vale. Bai. Vale. Eta lotura dakabe bat abestiakin, edo... Osa, bakoitzak bere bakarrik bere zentzua daka, baino gero diskak, osa, orden badaka eta kontzeptu badaka denak goitik bera. Bai. Ondo. Huria. Eta hor, sukaldaritzan bezala izatea, ez da, horrena erosketak itea jun, gero prestatu, gero jan, ze prozesutan goxatu ezu gehiago hor. Ez dakit abesti komposatzen, ioia letra jartzen, oia diska kaleratu da nian, gu bezala ja platera inda, venga, janta zue hau. Bai, nik diska kaleratu da nian, ja, porque prozesu guztiak egia lan handiak ala, eta nola ez naizen ene honorta bakarrikan, pues azkenean denbora asko kentzeizu, eta naiz da gustoko gauza badan, ba, gero nik uste politena jotzia dela, egia komposatzeko orduan bere xarma dakala eta bere zentzua. Bai, sortzen aizialako. Claro, eta zentzua dakala, ez duzu, ostras, que guai ez. Baino, gero nik uste jotzia eta direktuan jotzia dakala beste xarma. Beste xarma, bai. Bueno, eta, erromeriakin ibilizeateia holtzan esan dezuen bezala inauteritan, diskakin, nora esean diskak, ja kaleratua da, holtzan bateatea alda. Ez, oendik ez, prozesuan gaude. Prozesuan zaude, zoze bakazue lotuta, uda berri ontako, udarako, ze? Uaingoz ez. Ez, bueno, ba hemen txurruka, zauzko alkatia, eta aber, hemen, gaztiei, Oida, bultzada pizkan. Bultzada txiki bat, bale, beti otea burubela herritanakin, osea, honekin jarrikoa burubela. Oida. Ondo. Bueno, hemen, ni uste eta hauek sakitutxuak bizteko, listo, kola, ikusi ezu hemen, bitu tipula, hau, nola idan koloria hartzen, hoi nahi nun, kolore pixkat hartzia behintzat. Eta guain hemen ja, bai botako deula da. Irin pixkat zukaldatu ingo deu, bai, goiak bat horrela. Eta beste pixkat, zerak nola saldatan agota berdion, hoi loditzeko berri izateko. Bale, irina, listo. Nola zuazte horrekin? Dena bukatzeitut. Bai, ja, lau horiek bukatu lasai. Hemen inbiar deuna da. Baitu honei, lau vuelta eman. Eta behin, lau vuelta mateitu nian, botako jauna da. Tinta pixkat, ikusiko zuen ja nola botatzen dio nian brandi eta hori dana, zer reakzio itun da nola aztean loditzen, Goia daka bat. Tintana, bale. Eta hemen, ikuste zuen hola nola da hon. Hauen, irina hau botatzen deu nian, ja, irekiten hastea, eta hau ja, loditzen hasikoa. Loditzen da, kolore harra, Zeigu erre, Tinta bota dugu, Eta gio jau, loditu zaigunean, salda botako jo, eta txipiroian tintan saltza, inda dakau. Vale, utzi berdeu hemen nola 10-15 minutu koxinatzen lasai, eta gio birrindu, eta iragatzi, eta kontu zibiliko gatzan puntxuakin, zeratikan? Guk, iten deuna da, txipiroian tinta gatza pilo batekin gorde, ondo konserbatzeko, eta gero bestela grumitu eta hola, eta zizko. Orduan, kontu zibiltzen ez, gio dastatuko deu eta gatza bihar badeu botako jo, bale? Eta hemen inbiar deuna da, bale, gio honea botako ditugu otarraizkak eta baitare
geresi tomatiak, baina lau belta emango eskio, eta gero zuzenian dilistak, ose, hau, listo goaz. Eta ingo deuna da, hau da aurratuta kaunez, erreportai bat ikuste jungo gea berrize, bale? Bale. Bueno, zehazki jungo gea, elika eskolara. Bueno, zuek, horre romeritan da, nola ibiltzezete jaten da? Irubila fritangak eta bestia, ondaik ondo, oitarteko da aldana. Oitarteko aldana. Gaur, elika eskolan erakutsiko igue, gantzak, ze garrantzitsua dian, grazak, koipiak, onak, ezain onak, beharrezkoak, ezain beharrezkoak, guazen ikastea, segituan gaude vuelta. Eguerdion denoi, gaurkoan ere hemen gaude Hondarribian elika eskolan, Jone naiz, batzuk ezagutuko nauzue, eta gaur aholku berriak emango dizkizuet gantzen inguruan. Denok dakigu gantz mota ezberdinak daudela, elikagaien bitartez eskuratu ditzakegunak, baina ez dakagu oso argi bakoitzak ze onura edo kalte sortu ditzaken osasunean, ez? Orduan gaur aipatuko ditugu ze gantz mota eskuratu ditzakegun elikagaietatik. Hasiko gera, gantz saturatu edo aseak deitzen diren hoietatik, bai? Eta hauek eskuratu ditzakegu haragi gorritik, behi, txerri, ardi haragitik, enbutidoetatik ere, bai? Edo zein enbutidoetatik. Adibidez, mantekillatik ere, bai? Eta baita esneki osoetatik. Eta hauek, pixkat kontutan izan beharko dugu, ze kontsumo maiztasunekin eta kantitatetan kontsumitze ditugun, bazkenean LDL edo kolesterol txarra bezala ezagutze den hori, areagotu dezaketelako eta horrek azkenean gaixotasun kardiobaskularrak izateko arrisku hori areagotzen duelako, ez? Orduan, ez da debekatuak daudela kontsumitzea, baina bai pixkat kontutan izan beharko dugula, maiztasun eta kantitatea. Orain beste mota bat eta hitz egingo dugu, gantz insaturatu edo asegabeak izango dianak, eta hauek ze elikagaietatik eskuratu ditzakegu, adibidez, aguakate, fruitu lehorretatik, arrain kontserba batez ere txikietatik, bai? Eta azietatik, adibidez, txia edo lio azietatik, bai? Hemen sartuko liateke, omega 3 eta omega 6 famatuak bezala ezagutze ditugun horiek, ez? Eta hauek ze onura dituzte osasunerako, ze hauek bai priorizatu beharko ditugu osasuna bermatzeko garai hortan, lagunduko digute HDL edo kolesterol ona bezala ezagutze den hori areagotzen, eta LDL edo kolesterol txarra bezala ezagutze den hori pixkat murrizten, ez? Orduan, bazkenean, gaixotasun kardiobaskularrak pairatzeko arrisku hortan, gure lagun izango dira. Gainera, omega 3tan aberatsa dian elikagaiak oso garrantzitsuak dira eta priorizatu behar ditugu prozesu inflamatoriotan. Eta azkenik aipatuko ditugu osasunerako kaltegarrien dien gantz mota horiek, ez? Trans bezala ezagutze dituguna. Eta hauek zergatik dira kaltegarrienak? Kimikoki modifikatuta dauden gantzak dialako, bai? Hauek topatuko ditugu batez ere elikagai ultraprozesatutan. Adibidez, bolleria industrialean, frigituta dauden elikagaietan, edo gaieta, zereal azukredun, estilo horietako elikagaietan. Eta hauek, pixkat gantz saturatu edo aseen estilora, LDL kolesterola areagotu dezakete eta gaixotasun kardiobaskularrak izateko probabilitate horiek areagotu, bai? Beraz, batez ere, kontrolatu beharrekoak hauek izango dira. Askotan entzun izan dugu, gantzak gure elikaduratik murriztu behar ditugula, edo inkluso ekidin behar ditugula, ez? Baina kontutan izan behar dugu, gantz hauek ere funtzio batzuk betetzen dituztela gure organismoan, eta beharrezkoak dirala, bai? Orduan, aipatuko ditut, pixka ze funtzio betetze dituzten gure gorputzean, bai? Alde batetik, energia aporte bezala erabiltze ditugu, ze azkenean, glukosa da guren lehenengo energia iturria, bai? Karbohidrato simpleena, baina glukosa hori amaitze danean edo ez degunean elikadura bitartez eskuratzen, orduan gantz erreserbak ditugu gure gorputzean, aporte hori eman ahal izateko. Bestalde, garraio funtzioa daukate, badaude vitamina batzuk, A, D, E eta K vitamina, liposolugarriak diala, eta gantz aporte hori gabe ezingo genituzkenak absorbatu garraio funtzio hori beraiekin betetze dulako. Bestalde, babes eta aislamendu funtzioa ere betetze du gantzak. Neguan hotza dakagunean, gantz kapita horrek, azalazpian dakagun gantz kapita horrek, temperatura erregulatzen laguntze digu, eta bestalde, gure organo vitalak biltze ditu gantz aporte batek, azkenean organo hauek babestuta egon ahal izateko, ez?
Bestalde, hormona pila bat ere, gantz iturri horietatik eskuratu daitezke edo sortu daitezke hobeto esan da, bai? Orduan adibidez, hormona sexualak ez genituzke sortuko, gantz nahikoa ez bagenu izango. Eta azkenik, garun funtzionamendurako ere ezinbestekoak diala gantzak. Urte askotan zehar, erabili izan dira dietak gantz aporte hori murriztu ahal izateko, galtzeko helburuarekin. Mito hori, gantzek izentze dutela, baina ikusi deu, beharrezkoak diala, eta gaina ez hori bakarrik, baizik eta azkenean lagundu dezaketela pixu kontrolean, adibidez estilo hauetako gantzak, bai, aguakatea, fruitu lehorrak, oso asegarriak dialako eta hauen kontsumoa priorizatze baldin badeu, segurazki beste kontsumo batzuk hobeto gestionatu ahal izango ditugulako. Urte askotan zehar, aipatu izan da ere, arrautzek odoleko kolesterol maila areagotze dutela, baina azken ikerketek erakuste dute hau ez dela egia, bai? Patroi osasuntsu baten parte izan daitezkela, eta gainera, lehen aipatu bezala, elikagai hauek ere izugarrizko asetasuna ematen digute, badakaten gantz eta proteina aporte horregatik, eta gainera, eta oso elikagai erresa dalako prestatzeko, beraz, priorizatu arrautzak. Gaurkoan gantz mota ezberdinen inguruan sakondu dugu, ikusi dugu ze onura eta kalte eragin ditzaketen osasunean, eta espero dut gaur aipatutako gomendio horiek baliagarri izatea zuen elikaduran ohitura berriak barneratzeko. Edozein zalantza baldin badakazue, gogoratu, elika eskolan gaudela, hauei erantzuna emateko. Mila esker! Hau, Paione, mila esker, zenbat ikasten deun elika eskolakoakin, egia esan, beti, teoria beti esatez gaina, teoria askotan bakiu, baina geho, pekatu egite ditugu, eta alda inoiz benka pekatuen bat, baina ohitura txarrak kendu inbiardia gainetikan. Mila esker, eta gurien jarraituko dugu. Beitu hemen, barazki jasi itxurak baina kolore guztia mantendu dugu, Guain botako dugu hemen txe, bai geresi tomatek, otarrezka pusketetan, eta bukaeran dilistak. Epeldu, eta bilistu dakau. Hemen txe, Ibai, beitu, zu lagundu bihar diazu hor laizut, garbitutako kalamairetxo hauek, eta hemen ningu ditugu sakito batzuk. Beitu, hola, segarreko zu, gutxi jarriko dugu, barruan, Ez du gatzikan botako, zeatik jaur da espikoak bere ikutu emango jo. Jarriko dugu, bit pusketatxo, eta hau jaiten dezu. Hone ekarri, barroa ekarri, triki, eta puntxa behian da hola, hola pixka zanpatzen dugu, eta puntxa behian lagatzi joko, hola, bale? Zea, prejitzeko ingo deuna, lehen da bizi hola prejitu, zeatik puntxa kanpoan melekaika, gero guelta matiko, bale? Venga, hoi zure kontu, eta zukin behar desuna da, behitu hemen saltxa, zeitxura dakan, bertan sartu, birrindu, eta iragatzi. Sartzeko ze, liada? Nezez esperez, ez. Venga, zeo zingo dugu. Beitu. Liada, izan, engainianin. Eoitzen bada, entzatorre horitzia. Da ni lagunduko izu pixkat, txoin, Venga, honekin lagunduko izut. Venga, bota. Venga, bagoazeta. Ez que ez genuen nahi pixkanak aibili. Hartu eta bolkete, venga. Venga, listo. Vale. Naiko, dana barruan. Guain, pasako izu niko trapua. A ber. Gio, txipiro jantita hor gatzea, azte guztirako, baina, zo zingo du, lasai. Vale, hau ondo birrindu. Gatzan puntxua probatuko deu. Eta ono alimado, bai, iragatzi. Eta listo, vale? Venga, hau listo, eta hemen justu lagonak gaina gotezu, oso ondo. Vale, hau listo, hau ere bai, eta niban igual esateko hau zingo deu, eta bagoaz aurreaka. Bueno, bikote, eta hau izan da, zuen lehen dabiziko proiektua izan da hola talde baten, edo ibilita zaudete lehenu besten baten? Bueno, nik izan dut bezala, nik beti txarangatan, taldeko hiru ibiltzega txaranga berdinen, kalean txaranga daukala izena, Tolosako. Eta, gero udaran, beste txaranga batzukin ebai, jendea behar dutenen eta hola, baina, ni beti txarangan. Eta zu, Maren, ibilatzea beste talden batian edo? Bueno, naiz, intza unanoekin, hori jotar batekin, teklatua jotzen, eta gero ordezkapen batzukola initut, elektrotxarangan batian eta hola. Baten esan alda, izen Bai, zutik elektrotxaranga, promo bat todo esan. Eta nutik noa ibiltzen zinean elektrotxaranga horrekin. Festetan da holare bai? Oida. Bai. Ondo, bueno, eta baldakau, bueno, ez lehen esan deu txurruka izan berdiola sausko alkatein, zautzen jo berdezu. Ez dakazu fetxan bat hori kaleratzeko esuna, guandikan ez? Ez, diskoa kaleratzea da, baina
kontzertuak, ba, bueno, nik bialie, eta guain norbaitek deitze egiten, baino, aber ez dakit. Guain goz ez da bezer ritxita, osea, que aber. Ateakoa zerbait, pazientzia euki eta ateakoa. Hori Bueno, eta, adibidez, udaberrian, erromeriakin, bakazue uda hontan ez dakit, aste santutatik aurrera hasiko dira, ja, festa guzti galde guztitan, ez dakit zeo zelotuta dakazuen. Guaingoz, gertuena dauna maiatzan deban jotze deu. Vale. 18-19, igandia dara. Eta geho ja ekainan, urrestian. Eta gero, pues, hoi, beste udaran, beste festa... Desberdinetan ibiliko zaten. Vale? Eta, jakiteko nundik noa ibiliko zaten, sare sozialak eta badazkazue? Bai, Instagram. Instagram dakazue, vale. Eta hor, nola deitze zate? Osea, zuen talden izena eta listo? Bai, ostarte taldea. Ostarte taldea eta aurrea. Bai. Vale. Bueno, eta, epe laburrea... TikToka imarko ala igual. TikToka. Galdetu, zehai. Inteligentzia artifiziala, zein behar dezuen urrengo urratza jarra. Da horretanetik esplikatzeko, ez da? Bai. Bueno, eta epe laburrian edo, baldakazue, ez dakit, proiektu berrien bat, edo gauzekan, zuek musikero betiak, azue, zehoz esku artean. Ja, ez dakit. Nik uste, daukaunakin nahikoa. Ikasi, bai. Ikasi, goxatu. Kurtsuan daukatu, eta... Hori. Bueno, eta adibidez epe luzea, duen ikuste zate epe luzea? A ber, musika munduan, hori fijo. Osea, nire bainora pianoko karrera iten nahi nahi zen, pues, pianista moduan, geho nire proiektu propioak ere bai eukin nahi du, eta geho, pues, eusein lekutan. Baina musika munduan hori seguro. Musika mundua bai. Eta zure bai, beti musika ikusten Bai. Ametsa, orkestan baten... Jotzea, orkesta sinfoniko baten, baina, bueno, hoi... Adibidez, ze orkesta izango banola... Joder. Euskadik orkestakin egun bat jotzakin konformatuko nintzen. Vale. Baina, bueno, ja... Itza hundi dira. Bueno, eta gero... Saiatuko ga. Eta gero, jaki aldetikan, esan dugu erromeritan pixka eta arrarua dala ondo, ez dala erresa ondo jatia, baina ez dakit zehoz berezia prestatzen dezue, edo norbaitek beti eramatitu bere ogitarteko prestatuta, o hamburguesa gatea gutezate gero, ose? Aurrekoan ibai izan zan sukaldari. Aurrekoan sozialen zoze prestatu genuen, kontzertata gero ospatzeko, eta, bueno... Eta ze prestatu zen duten, a ber? Joder, gauza hondik ez, amak prestatutako kroketak eman genitun, eta gero, gazuelan bat, erresa... Ezikintzeko. A ver, bolkete leheno bezala. Denboa gutxin, pixkat behotu, eta kontzertua bukatu, eta gauza jaso, eta denboa emateu, eta lan handik ez genuen hartu egia esan. Eta, geho, parranda guntzinaten, zatik anorreko erromeri baten nibeti galdetzen gendia, izaia izan behar du. Geho, etxea guntia, ez da? Pixkat bai. Bueno, justo, inauteritan larun baten tolosan ez da juerga askoten, ze egun potentek igandetik aurrera datoz, orduan, larun baten jendeak ite retirada tiempo. Bai. Orduan, pixkat bueltilla bat eman genuen, txaranga ikusi pixkat eta etxea. Indarrak hartzeko azkeneko 3 egunak ondo ospatzeko, eta bixe. Bueno, lagunak hemen itzein da baitu, Urde azpiko eta txipiroi hemen fardituak inda dazkau. Ingotena da itxaldizua. Haure inda dakau, eta saltxa paseta dakau. Earki goaz. Baitu, hemen txejarriko dute guain. A ber, hau, listo. Bestela pasen gozaio. Hemen txejarriko dut. Eta hau zikintzeko, baitu, Hau, olein goet. Bat, bi, hau azpien jarri. Eta honea. Vale, eta guain inbiar deuna da. Ja, platerara, tu. Baitu, azpin, saltxa jarriko jau. Txipiroian tintan egin deuna. Olaxe. Vale, hoi, azpiako. Guain, dilistako tan aizkekin, gauza berezi indeu, Hemen txe, goiera dakada, pare bat, gutxienez. Bi, eta 3. Venga. Vale. Eta guain, historia bukatzeko, hemen dazkat, erabilituten makiltxoak, ez dituz beste bihartuko. Hau, bat hemen, beste hemen, eta
hirugarrena hemen. Laugarrena ez da izartzen. Sentitzen zuen. Animos. Hoi zukaldarintzak. Txak. Bueno, lagunak, hemen txe, eundoko errezeta indeuna, berezia, dilista bereziak. Eta aldi berian, hemen txe, erromeriga talde gazte bat ezautu deu. Maren endizka berritia. Eta lagunak, mi esker horreteatik eta zuei etortzeatik. Jarraitu goxatzen da goxatu arazten. Eskerrik asko. Agur lagunak. Agur.